kaixo, eguerdi on denoi, bai, sartzeko zain izan zareten hori hilaran, baita, uholdetik iesi babesleku bila sartu zareten ontzat ere bai, denok ongi etorri. Bada jendea aurkezpenik behar ez duena, eta ziur asko gaur gurekin daukaguna Benito Lertxundi haietako bat da. Norberak bere Benito Lertxundia izango du pentsatzen dut, bere irudia, bere bizitzako momentu batean ezagutuko zuen bere berri, askok edo gehientsuenak orain urte asko. Niretzat beti egon da, Benito Lertxundi, ni oso txikian nintzanetik kotxean entzuten zen ura zen, eta zuetako bakoitzak bere historia izango du noski, ondo dakizuenez abeslari eta kantugile oriotarra, 50 urtetik gorako ibilbide luzea egina duena, eta eskerrak eman dizkizut, noski, hona etortzeagatik, uste dut askotan abeslarientzat, kantugileentzat erosoagoa dela mikrofonoa eta gitarra duzuela kantuan aritzea, baina gaur jende aurrean eta berriketa honetara ere batzeagatik. Dakizuenez bai, gero helduko diogu, 50 urteko ibilbideaz gain, tartean Benito Lertxundi asko dengo ziren, gaurko Benito Lertxundi ere ekarri nahi dugu konbertsazionetara, disko berria aurkeztu berri duzu duela gutxi, ospakizun gauean izenekoa, hemen bertan, han pixkat arantzago, uste dut 75. zenbaki duen postuan aurkezakezue. Baina, beste kontu zehatzagotan sartu horretik, orain antxe berreketan ginala aipatu didazu nola orain 52 urte lehenengo Durango azoka hartan izan zinen, pixkat, anekdota hori edo gogora igual konpartitu nahiko bazen, no? Bai, azoka hasi zen urtean, gure hasi berri ginen kantuz, Estoka Mairuren sorrera zen, eta, egitasmo hori pasaziguten, nola zuten asmoa, hemengo Elizatarian egin zen lehen uda, eta negu hotz bat zen, negua edo bintzat, hotza zen gau hartan, iluntze hartan, eta gogoratzen dut nola egun ginen hor Zibitaieko txoko batian, horako taula txiki batean, Lourdes Iriondo eta Bilok, kantuz, liburuak eta diskak saltzen ziren bitartean, ez. Gu izan zen lehen edizioa eta beti gogoan dut azoka honen sorreran ere horren ginela, ez. Eta nostalgiari eman gabe, gaur egunera etorriko beha, gero izango dugu tartea zergatik ez, atzera begira jartzeko eta aurrera begira ere bai. Baina, oraintxe eskuartean daukazuna ospakizun gauen izeneko diskoa da. Aste hauetan gainera bai aurretik eta ondoren ere hainbat aurkezpen kontzertu edo egiten bazabintza. Eta, zuk nik baina asko zobeto hain gozu azaltzen, baina ospakizun hitz horren kontzeptuaz eta horren atzean dagonaz, liturgiaz eta bar, eta diskoari izenburua ematen dion abestiak bertan, ez? Desikastearen kontzeptuaz eta esan dituzunak oso interesgarriak iruditu zaizkit, eta baita ere, akaso harritzekoak ere bai, 76 urte dituen pertsona nola desikastearen garrantzia azpimarratzen duen, oso ariketa interesgarriak iruditu zait, oso gaurkoa, ez? Nola bait probatzen duena, sortzaileak unean ari dela beti sortzen, eta zure unetik zabiltzala. Pixka bat kontzeptu horren bueltan asko galdera potoloa dara badakitazteko, baina, zeintzuk zure gogoetak edo ze gogoetak asona izan dituzu abesti horretan, eta nolabait zergatik ematen dio horrek izenburua disko osoari. Bizitzea berez bide bat da, eta bide bat hasten duzu, eta bidean beti aurkitzen dituzu egitura batzuk, era guztietako egiturak. Bati bizitzea tokatu zaion toki horretan ere badire alako denboretan zehar egin diren konzeptuak, iritziak, kontaz zer den ona, zer den txarra, balorea deitzen diren gauz horiek. Eta nolabait esateko hartzen duzu izateko modu bat, baina kolektiboan, ez? Pixkana, ni behintzat joan naiz, nire buruari galderak egiten joan naiz. Galderak egiten dire, askotan erantzunak ez dire oso garden agertzen, betire
egitura hori norabaiteko alienazioa edo hor dagoelako, eta horiek baita ere bere korrontean ematen zaituztelako, ez da? Gertatzen dena da, pitinka konturatzen zaela, zergatik egiten dituzun zonbait gauz. Eta azten zera, erantzun bila, bestek egiten dutelako, hori bezala izan behar dutelako, hortik kanpo bizitzen zaila delako, bakarrik sentitzen delako bat, horako galderak eta hor sortzen da beldurra. Beldurra hori deabrua da. Horrek ez dizu aurrera egiten guztien. Gertatzen dena une batez konturatzen zarela, bihar bada froga egin behar dela. Eta nola dakarkizun motxila handi bat bizkarrean, astuna, baztentzea, eta hau gabe ze izango litzake. Ez baituzu ezagutu egoera hori. Baztentzea pitika gauza botatzen, zerbait arindu inda, eta ez da ere gertatzen. Botatzen duzu beste bat ere, azkenen prozesu hortan aiatzen zera, motxila osoa botatzen duzula, eta orduan konturatzen zara, badela, egiturak, multzoak, ematen duten formalismo horren barruan sortzen den kultura hori, bihar badestela kultura azten laguntzen duena, kontrakoa baizik. Adimena kontuatzen zena badugula denok natura garenez, naturak ematen digun gauza bizkor bat, eta da adimena. Adimen hortan zenaren bidez gauzatzen dena da hain zuzen jakinduria. Hori da, pixkata edia zina irten ez da. Eta beste guztia izan diteke, ezagutu egiten dituzu gauzak, ibiliten zehan da honeat, orduan informazioa duzu, baina ez da zure azal bihurtu. Bere kabuz zenak adierazten duena da ikasi. Hau da, gure odola badabil. Ez dakigu zer nola dabilen, baina badabil. Badaki ibiltzen, gure zuzu. Ja, inkorporatua da, izate batetara ez da. Hori da pixka bat, pixkana, adierazi nahi nuena. Gauza da, zuk ikustea, gauza hori, baina gero da, adierazpenak nola gauzatu. Baina alegin bada, azken fizinean hori da. Eta hor, kultura ipatu dutenean, badugu idea bat, kultura hitza bera oso sakralizatua dugu. Kultura, altalean jartzen dugu. Kultura salbatuko gaitu. Ez gara konturatzen askotan kultura berak ere ondatu egiten gaitu. Gauza da zer, zati jaiotzen geanetikan, bizitzan osoan egiten dugun guztia kultura da. Jorraketa da. Igarri, ez igarri, honekin hobeto identifikatu, arekin hobeto identifikatu, ez dakizia pixka joera batzu dire, ez da? Askoren hori dana jorraketa bat, hori da kultura da. Eta gizakiak, unibertsalki, dituen arazoik gehintsuenak kulturatik datoz, kulturala die. Eta hori ez dugu kontutan hartzen, ez? Ordu zen eukena da, kultura salbatzen gaitu, bai, zerk. Zer lagunduko dineri azten, barnetik azten. Zerk eukiko nau preso. Orduan horre igartzea, eta hori bakoitzaren lana da. Hori unibertsitatek ez dute erakusten. Unibertsitatek eta ez dute erakusten. Liburuk ere normalean ez dute erakusten. Irakurtzeak norbere sentipenak eta libreki juzgatu gabe, epaitu gabe, juzgatzeak ematen digu norabete esateko kultura hori ez da. Bueno, segi aurrera. Ez gidoia pixka bat salto egitera behartu nauzu, baina ondo iruditzen zait. Aitzaki ematen didalako ere beste kontu bat hiltzeko, eta da, nolait, orain Durangon gaude, 50 gora urte pasata, eta askotan hitz egiten da, transmisioaz, eta belaunaldi batetik besterako, eta nostalgia puntu batekin ere goratzen dira, garai haiek non talde sendoetan, ez doka mairu eta barre antolatzen ziren sortzaileak eta beste. Pixka bat, abestiaren kontzeptuak irikitzen duen bide hortatik, dala nola esperientzia edo beste batzuen bideetatik ibiltzea ez dela jakintza. Ez ote dugu batzutan akaso gaizki enfokatzen transmisioaren gaia, ez ote askotan beste batzuen bideak ematea, norberari bide propioak egiteko baliabideak ematea baino. Bera, nire askotan galdetu diote, aizu, kantua nola egiten dira?
Eta nik beti erantzuten dut, jo, ba, ez dakit. Zerdik, urrengo kantua nola egiten den baneki, egin egongo litzake. Baina ez dakit, orduan, hasi behar dut berriro, berjaiotu inbehar dut, urrengo kantuari heltzeko. Bai, baina esperientziak lagunduko du ba. Esperientzia bai laguntzen du, baina esperientziaren nola baiteko baitan gelitzen badimazara azkenean, ingo duzu, lehenko kantua ingo duzu, baina kantua hori bar ez duzu eginen, ez duzu. Ez dira agertuko nabardura berriak, ez? Orduan, guk informazioa asko daukagu, ez? Munduak informazioa ematen digu, era guztietakoa. Eta danak hor sartzen dira buruan, eta hor batzuk urruneak goten dira, besteek urbilak goten dira, eta gero hoien eragina hartzen dugu. Nik kantu egiten hasi izenean, pentsatzen duen, igeltzero batek bezala hasi behar nuela, ladrilua jartzen. Eta behartu iten nune burua, nola, kantu egiten hasi nahi zen, kantu hau egin behar dut. Eta estres bat sartzen zian. Artesanalki hasten nintzen pixka bat, nituen, nola baiteo formalki nituen etxeak, irudia konzeptuetan hasten nintzen lan dian. Askotan kontuatzen nintzen, zerbait derrigortzen ari nintzela ez da, baina horrela urte kontzaizkit. Gero pixkana kontuatu naiz, informazio hor dugu, dena hor dago, enezkungo bere bila. Nola, atera eritzen zaizkigu, ateratzen utziko diet, jarriko didalako filtro bat, eta ateratzen dien arabera, hungurai begira, atentzio jarriko dut, nire erabaki hartzeko. Torren, ari mutur bat agertuko ariz bezala da, ez? Baina, ari mutur hori zen, hause. Ari mutur hori tirakazten zea, baina, igual, ez da hoxe. Ateatzen duan einean, kontuatzen zara hori den edo ez den. Eta zenak esaten baizu, hortik, azkenean bukera tiratzen diozu. Orduan, gero baino gehiago pentsatzen dut, kantuak bezala beste gauza asko ere, irten zaizkigula. Eta utzi behar digula, zorneari bezala utzi behar digula ateatzen. Orduan, nik egia esan baditut esperientzia kuriosoak, ametsetan entzun dut kantu bat, eta gero esnatu nintzenean kantu horrekin egoen, ez? Eta zergatik hori, bihar bada ez dutelako nahi burua derrigortu, libre utzi dut. Eta orduan, irristan doaz gauzak, barnean ditugun gauzai denak, informazio ikaragarria dugu buruan, ez da? Eta, bueno, azkenean batek bizi izan bere bilbidean, ikasten ditu, zer gestion balio, zer bai, malgutasunean, ez da? Adimen malgu baten ondorioz, nik uste gauzatzen diela gauziko berenak. Beste gira dielduz, doipatu dezu ere, horrek, esan duzun guzti horrek aiazten du, nolabait, zure grina sortzen jarraitzeko eta berriz ere, abentura horria, besti bakoitzaren abenturari heltzekoa. Askotan ibilbide luzeko artistek, errazena izaten da, erosona izaten da, kantu zarren bertsio berrituak egin, eta alako disko gatera, eta nolabait horrekin, norberaren zaletu guztiei, espero duten hori, eta berriro ematea zuk aldiz, azken diska honetan badaude doinu berriak, badaude beste sonoridade batzuk, badaude elementu berriak. Ez zaude eroso iraganeko abestien ordezkari bezala bakarri, baizik eta sortzearen erronka horri berriz ere utxetik heltzea nahiago zu, eta zuzenekoetan ere uste dut islatzen dela, ez? Akaso jendeak espero ditun kantak beste batzuk dira batzuetan, baina azken lanei ematen diezu balioa. Nik uste hori erabat oso genializatua dagoela, ez? Dena balio, esan erokena da, azkenean zuk lan gauza batzuk egiten dituzu hor daude, eta, hortik ere ibiltzia baduzu, ez da, alatona, ez? Gertatzen dena da, zergatik egiten dire kantua, nire kasuan dibizat, pentsatzen du zer, entzungo dut agian beste kanta baten deia, eta dei horren zei zaude, adi zaude. Deia dagoenean hasiko zara. Deiik ez dagoen bitartean, zergatik, hasi, ez? Ja, modu kasi naturala batean, ez da. Eta gero bitartean egin dituzun lanetan ibiltzea ere oso zilegi da. Eta horiek ez zurea dire, ez da. Eta zure bizitzaren nolabaiteko taupada eta arnasa daramate ez da bere baitan. Orduan,
Bueno, guk azken finean mundu guztiak zerbait saltzen du, eta nik kantua saltzen ditut. Azken finean denok aukeratzen dugu lanbide bat gure bizitza ateatzeko, ez da? Beste berrikuntza bat edo badakarrena disko honek da, autoekoiztua dela, edo zuen diskoetxe propioarekin, zailu propioarekin, Kanta Aita Enea izenekoarekin, okerezuan nago, zergatik aldaketa hau, eta baita ere, galdetu nahi nizunea, zenbatean dan hori aukera bat, eta zenbatean zama bat ere, ez, ardura gehiago akertzea ere badakarrelako, eta lan gehiago ere, bai. Bueno, hori ez nahi lehena hori induna, baizik beti egin diren gauzak die, ez da, alako ikala, ez da. Gertatzen dela bakasu honetan, banuen alaba bat, emazte bat, baita ere energia bat, zegoen hori egiteko almena zuen gaitasun bat zegoen eta bar. Eta, hola da, ikusiko dugu, haure zer den, ez da? Aldea hori ikusiko dugu zer den, ez? Piskat hori zen, ez da? Hasi berri zaude eta oraindik denborak esango du, ez? Bai. Berrian emandako elkarrezketa baten ere aipatu duzu, eta beti hala izan dela uste dut, zuke abestiak hitzetatik abiatzen dituzula normalean, salbuespenekin akaso, baina normalean bai. Eta askotan, hala ezpada, gero abestia erdibidean gelditzen dela ezpada hitzetatik abiatzen. Eta entzun dizut baita ere, abestiekin berra dizkidetzeko eta, edo nolaiteko, ez, harman koxio bat sortzeko distantzia eta denbora ere behar izaten duzula, eta aldiz hitzekin beste segurtasun bat izaten duzula, baiz da behin diskoak aleratzean ere. Konta eguzu pixka bat prozesu hori nola den. Egiteko modu asko daude, eta gaina jendeak modu guztitara egiten ditu gauzak, ez? Bada, batek atea zaio doinu bat, gustatzen zaio polita da, eta orduan hitz batzu bilatzen ditu doinu hori pixka laguntzeko. Zer da hemen kasu honetan garantzia duena? Doinua. Eta doinuari jarri dizkio puntilatxoak, hitz batzu jarri dizkio. Nire kasuan beti edanik izan da, ez dakit zergatik beti kantua, nik ez du kantua behin ere hola lara esatu, nire hola ez dut txatu. Kantu hori ez dut hola konsatzen. Hitzak daude tartean. Lehenik oso garrantzitsu izan da beti, zer esango dut, zer diskurso dago. Eta gero hor ere historia asko daude, askotan nahi izaten duzu izjario izan, hitz asko bota, gauza luzeak eta bar. Pizkana, ni bintzak konturatzen joan naiz, zenbat eta kondensatuagoa, zenbat eta laburrago esaten diren gauzak, gehiago esaten dela, eta gainera, ez zela, azkenean, izjari ondia dagoenean, bota zituzu gauzak, baino azkenean sasi bat egiten duzu, eta sasi hortan galdu egiten zara. Eta entzuleare galdu egiten da. Eta zesan nahi du honekin ez. Aldiz, gauza bat daukazunean garbi, eta esaten zuena, hau da, garrantzia duen gauza, beraz, hau horrela bideratuko dut, eta aldik eta laburren, eta aldik eta kondensatuen, hobe. Bueno, hori, azkenean, bakoitza poten da ikasten, edo zenak esaten duen arabera. Behin eta garbi daukatenean zesan behar duten, hau da esan nahi dutena, hala behar dutena, hau da tamainua eta hau da baita ere edukia esan nahi dutenean, hori ja kantagai bihurtzen da eta ja asko da, ja kanta asko induzu ja. Hori duzunean, garantia handia dago. Gero biliko zea, begira, izoie berek esango izue, ze paisaje duen. Batzutan esaten diazu, hori bakoitzaren gaza da, hau gautiarra da, edo bizkorra da, edo argia du, edo, ematen dizu bere izaera. Bueno, ustez behintzat, bat pentsatzen du hori dala, ez da? Orduan, horrek, ja eman dizu, hartu zaitu eskutik, eta ematen zaitu ja bere toki horretara, ez? Bere klimas horretara. Orduan ja musika egiten hasten zeranean, askotan da, batzutan da igual, nire pasase izan duzait, hola hitu beharrean letra irakurtzen, igual tonada batekin hasi, eta igual berak esaten dizu, ez, gaizki, bueno, harremana. Zuk daukazun letra horrekin harremana da. Eta hori oso bakarrako gauza da, eta berak pixkat ematen zaitu eskutikan,
ze doinu mota izan behar duen, o errezitatu moduko izan behar den, ozenki kantatu behar den, modu nagusian izan behar den edo txikian izan behar den, klima hori da. Hori esplikatzen oso zaila da nola den, baina, bueno, bakoitza dago horren aurrian, eta horren paisaje horren edo klimas horren eskutikan, bueno, ja, kantuak asko eginak gelditzen da, nezako letrate. Letratik abiatzen naiz. Eta gero gainera, letra esateko moduan, nik batzutan konturatzen naiz, kantu batzuk dira, doinuan galtzen direnak. Letra batzuk doinuan galdu egiten dire. Igual, esaldia, ez da oso modu egokian, lotu doinuan eta bar, orduan, esaldi hori galdua bezala gelditzen da. Aldiz, letraren eskuti zoazenean, letrak agintzen dizu, nundik noa eta gardenagoa dizen da, edo silabikoa izan behar du, omen alako gauza bat behar den. Baina, ez dakit, hain ez pixkat esplikatzen teoria bat, bihar bada inoa ez dijoana, baina da, bueno, bakoitzak lan egiteko duen modu bat. Horrean, ezako oso letra oso importantia da, bata zerbait esan nahi dutelako, eta gero esate hori nola ere oso importantia delako, eta gero doinuak ze modutan, ze neurritan lagundu behar dion esaldi hori, esaten duzun horri ez da. Orduan ezako kantua borobilagoa ditzen da. Ezako kantuak espaldin badu hitzetan, espaldin badu ideia bat, eta espaldin badu intentzio bat, doinu horrekin batea, nezako kantua pixkat elbarrik edizen. Pixkat hitzei erreparatu ezkero, nik bezala pentsatzen zuetako asko ere atzo ITV baten eman zuten Gulagoa dokumentara ikusiko zen dutela. Eta, Bernardo Atxaga ipatzen gauza bat, nik bentsatzeko nuena pentsatu, baina atentzioa eman zidana, eta ipatzen zuen nola diktadura peko garaietan metaforak, errekurtso literario bat baino gehiago, ia ezinbesteko tresna bat ere bazirela askotan, gauza batzuk esan alizateko bestela ezin denean. Metaforak ez zain beste errekurtso literario bezala, baizik eta tresna ezinbesteko bezala gauza batzuk esan alizateko. Ez dakit beste garai batzutan biziaren honetan, oraindik ere zentsura eta alakoak asko daude, baina akaso arrazoi horrek azaltzen duen metaforarako joera bat zenbatean luzatu den gerora, eta zenbatean ez iruditzen zain horretan ere zure disko honetan badaudela kanta batzuk, kimu bat zuaitzean esaterako oso metaforikoak direnak, baina inpresio dut ere beste askotan, haian beste disko de bestela batzutan, baina esplizituago ere badirela hainbat kontu, ez oso esplizituak diren aipamenak egiten dituzu, bakeaz eta euskaraz. Gertatzen da, metafora, frankismo garaian metafora ibiltzen genuen estaltzeko, haiendako, ez guetako. Gure guetarrak pentsatzen dut ezagutzen zutela, edo jakiten zutela zesan nahi genuen. Bestek estaltzeko, bestek astoratuko espaziren, ez da? Orduan erabiltzen genuen arma moduan metafora. Gertatzen dela metafora bere hartan ere estetikoare badela. Gauz batzuk igual bihar bada oso, nik hau zuzenki izango banu, hitz gardenakin izango banu, esango luke hori esana dago. Orduan, bihar bada hori adierazteko metafora bat erabiltzen duzunean, zeharkako bide bat iten duzu, eta non artistikoagoa bihurtzen den baita ere. Eta batzutan gaina bilatzen zaio alako gauza filosofikoa bezala, ez da? Metafora estetikoa da baita ere. Erabiltzen da, trampa egiteko menpera zaliari, edo baita ere gauza bat edertzeko. Horren bildurri gabe. Aldiz, egia beste aipatzen duen bezala, beste kanta batzuetan oso modu esplizituan aipatzen dituzula gai batzuk, eta interesgarriak dira ere oso aktualak ere badirelako, adibidez, bakeari buruz esaten dituzunak. Hori esan beharra dago, nezako hori esan beharra dago, ez da? Nora ezean, baskotan nik usten dut, herritarrok ebiltzen gaela nora ezean, nahi dugu zerbait, baina ez dakigu nola, eta hor tigre bat jartzen digute, hor lehoi bat, eta da hori nundik ibiliko geha, eta horrek pixkaten baten gaitula, pixkat alako aulezia, pentsazek modu aul batetara, eta gero, gatazka itxusia da, gogorra da, ez dakizer, eta egin dezagun pakeak eta ez dakizera. Eta artisauak, sortzen ditugu, baita ere bakearen zean eta
Eta, klaro, esan eukena da, ez da inoa dikoan gauza bat, ez? Ondoa dirazten dut, bera, metafora bat ingo dut orain, ez? Hain zuzen, ez? Batek osasun hona nahi du, eta medikoen adikoa. Medikoen adikoa gaxoi dagolako, baina osasun hona nahi du. Eta medikoak esaten dio, utzi behar ditula zonbait gauz, baina ez ditu utzi nahi. Ulertzuzu? Osea, gaitza tratatu gabe nahi du osasuna. Behar du gaitza tratatu, ez da. Guri oso da beti, adibidez zema liburu idatzi ote die munduan zehar zoriontasunaren bila. Zoriontasunaren bila. Zergatik bat azten da zoriontasunaren bila. Pentsatzen dut izango dela, zori gaiztoko delako. Ez dela Elizak abiatuko, ez da? Ez luke beharrik izango. Beraz, zer dago? Errealki zer dago? Zori gaitza. Zeri erreperatu behar zailo? Zori gaitzari. Bai, baina utxusia da. Bai, baina horretxe heldu behar zailo, agarretatik. Gero hori ulertzen duzunean, zer den, ze mamukin egina dagoen. Orduan, ustutzen zea hortatikan, eta orduan, sano orduan jartzen zara ez da. Eta orduan ez duzu zoriontasunaren bile-bile beharrik, baizik eta ja egoera sereno batean zaude, egoera egoki batean zaude, eta hain zuzen orduntzea gauzak pixka bat ulertzeko gauzeian zemateko gai ez da. Orduan beti da alderantziz. Genialean beti izaten du ez festa bilatzen du, festa, ongi izatea bilatzen du. Bai, baina ongi izatea, ongi bazine, ezen duke horren bila jun beharrik. Beraz, behar duzu, ongi ez izatea zer den, hori ikusi behar duzu, zerkin egina dagoen, ez da. Hori da, ikerlari sakon batek edo jator batek egin beharko lukena. Orduan, bakearekin pasatzen da, hori ez da. Ez da, bake bile biltzea. Baizik eta ikustea, gatazka horrek, bizitzen usten ez digun gatazka hori zerkin egina dagoen, eta hori nola txuritzen den. Orduan, egin bidea ara, eta ez bestaldea, ez? Horretik esan nahi nuen, hori ja garbi esan nahi nuen. Eta, bide bertxutik, eta, zer ikusi ere badu neurri batean, Otzandu Berrian kantan aldiz, euskararen gaiari ere heltzen diozu, eta, diozu, hizkuntza batek ezin politikoa izan behar duela, eta, badiozu ere neurri batean bagarela herri edo hizkuntza otzandua, eta, orain euskaraldiaren garaiotan, Durangon eta bar, bada, adierazpen kontuan hartzeko. Hizkuntza salbatzeko moduik hoberena da, hizkuntza lanarekin eta dirua irabaztearekin lotzea. Hizkuntza erromantikoen gauza den bitartean, bihotzez eta maitasunez eta bat, beste mundu praktiko guztiak egurtuko du, hori biztan da, hori ja kondena da. Horrekin engaino bada. Hizkuntza egiten dire behartu. Hala egin dire beti, eta hala egiten dire toki guztietan. Hemen ez da gizargatik. Hemen ez du ginor behartu behar. Baina gero salbatu nahi dugu euskera, Ezenekena gauza batzuk badirela inozokeri bezala ikusten ditudananik, oso garbi, eta hori ere garbi esan nahi duen, ez? Hizkuntza, kasu honetan, euskera salbatuko dagunen batean, lan aitierekin, nik laneako, ze ikasi behar dut, masa nola egiten den, arrotzeia nola egiten duen, ingenieritza nola egiten den, ikasi behar dut, ez da? Euskarari ikasi behar duzu, lan egiteko. Bestela ez duzu lan egiteko ez da gai. Orduan, behar zen denean, deneako hizkuntza behar duzunean, diru etxea emateko hizkuntza behar duzunean, euskara salbatua dago. Baina, ze behar du horrek, ze behar da hortarako? Boterea. Hori boterea bakarrik egin lezake. Besten eskutan gauden bitartean hori ezin da egin. Ez digute usten hori egiten. Bigarren mailakoa gara. Erdal mundua da lehen mailakoa. Gurea da bigarren mailakoa. Nola, hor da biltzak asoiek eta utziko diegu horreaino, juten. Baina ez ditezela hortik aurrera fan, ez? Herri batek askatu egin behar du. Bere buru jabe izan behar du. Botere izan behar du. Eta orduan mundu guztiko herri guztiek bezala, bere erregimena jartzen dute eta euskara salbatua dago. Eta gainera, unibertsala da.
erantzun morobila. Bueno, eta pixat horrein lotuta ere beste gai bati... Bueno, jendea gustora hartu dunez, ari horri tiraka segiko dugu pixkatean. Duela urte bete, Durango azokan bueltan, Inigo Astiz berriago gaztariak etzun olako iritzi zuta bat esanaz. Nola baita euskal kultura garai batean naturaltasunaren kontra ere ikizela edo. Naturalena, gaztelaniaz, frantxesez dena delakoa egitea zenean, nola baita modu antolatu batean eta konbikzioz euskaratik eta euskaraz sortzen hasi zinetelako hainbat eta hainbat sortzaile. Eta horre egin duen bide luzeari esker, orain Durangoko azoka hemen dago, eta gaur egungo sortzaile gazte batek naturaltasunez egin dezakela euskaraz eta beste hizkuntza batzutan aldi berean, nastuz, batzuetan gaztelaniaz, bestetan bere sormen lanak ez ditula zuzenean edo zertan euskararekin edo ezinbesteko elementu bezala bizi. Adibide asko daude, ez da beti ala izaten, baina adibideak asko dira. Ez dakit hori kezkaz bizi duzun, penaz, haserrez, beste diabe norberen auto artistikoan barruan normaltzat jotzen duzun. Bira, hau, gauzo betenak, bira, kontzientzi kontua dire. Bakoitza da bere kontzientziaren ondorioa. Bere kontzientzia da bere kultura. Orduan, batek kontzientzia bat dagoenean, haren araberako gauzak egiten ditu. Eta, klaro, niri galdetzen badiazu, nik adibidez, bihar bada egituratu nahi zelako edo abar, nire kontzientzien oso garbi dago, zer baloratzen duten. Azkenean baloreak norbeak egiten ditu, zer baloratzen dut. Ni bizi nahi dut nire kontzientzien arabera, eta ez dut nire kontzientziaren kontra bizitu nahi, ez dakit zergatik, gulezezu. Gertatzen dena da, hor aurkituko ditugula beste zubaitek, pentsatzen duela bere balorea direla, han ezagutzea eta han ere ezagutzea, eta hizkuntzaren ondorioz ezagutuko balute bezala, ez da, askotan trompatzen dire, artista denak, eusein hizkuntzetan izaten duela arrakasta. Bultzatuko dute, edo ez dute, eta bar, baina azkenean artistak handik edo mendi beti ateatzen da, ez da? Eta berdin da ze hizkuntzetan egiten da. Orduan, pentsatzen direnean alegia hizkuntza zabalago baten kantatzen badimo arrakasta gehiago izango dula, ez dakit, bihar bada igual su artifizialak izan itzazken momentu batean, eta bar, baina denborak esango du bihar bada igual ez. Artista baldima da bai. Azkenean, danak kontroli da. Batek hartzen du bere gauzak egiteko moduan bere kontzientziatik hartzen ditu. Eta bere kontzientzian oso garbi dagoenean. Bira, gauza bat esan nahi dut ontan. Bate dakinean zer eta non dagoen, dakinean, kontzientzia hori duenean, ongi bizi da. Hori ongi bizi da. Ez dute egizan. Aipatu duzu gainera artistak sortzen duen ezin hizkuntza izan da ere, nazioartean ere gero harrera jasotzen duela. Gaur, anartzaiko erak gogoetaren gunean antolatzen da bilenak. Bidali dit erreferentziat esanez, ez dakit esan ze zerrenda klase, baina World Music Chart Europe zerrendan itxuraz top 10ean zure referentzia bat sartu dela, uste dut irrati formuletatik hartzen duztela alako toki askotako herri musikak eta bar, eta bitxia da ez, adibide hori ere, zuk eren nazioartean nonbait topatzen duzu tartean behin akaso hitzak ulertu gabe ere zure sormen lanak... Bueno, egia da, batek inglesez kantatuko galu, bere nolabaiteko mesui baldima du, zabalagoa izango dela, jende gehiago gintzungo diola inglesez, euskeraz baino, hori biztan da, ez da. Gertatzen dena da, inglesez kantatutaren, zabaltzen direnak eta erraldoi bihurtzen direnak artista dire. Artistak ez direnak, inglesez kantatzen dute, eta bai, baina ez dire hain urrutira juten, ez pentsa, hor egon ditzek engaino bat ez. Nire kasuan, zirkuitoa dago, munduko musikak, hori da, munduko musika deitzen dena, eta Europan zehar, dire ez dakit 50 bat irratio daude,
asoziazio moduan hori egiten dutenak, eta bueno, azken aldian atera dien disko guztik biltzen dituzte, eta egiten dute beren zerrenda, eta beren puntuak eta ematen dute, da bueno, zorionekoa, Europan, 8. 10. egon du naiz, ez, nago, ez dakit, ez, momentu honetan, ez. Bueno, ongi dago, bueno, esan egukena da. Ematen dizu alako aizea, ez horrek, ez. Eta, bueno, pixkat inglesezkoak hitzak aipatu ditugu, eta ia da, maiz aipatzen dituzun, bueno, zure bidean edo inspirazio diturra izan diren hainbat sortzaile ere, ingelesez kantatzen dutena direla, dela Leonard Cohen, dela Bob Dylan eta beste. Uste dut disko honetan ere iruditu zait, berezik akaso Leonard Cohenen oihartzuna ere oso presente dagoela. Baina galdetu nahi nizun, bueno, gara da den batetik, baina bestetik galdetu nahi nizunea, azkeneko 5-10 urteetan ere, ez dakit, beste zerbaitek, beste inork eragin dizun, beste sortzaile ez dakit, gazteago batzuk edo ez, edo, bueno, jarraitzen duzun, ez, gauza berriak sortzen, baina betiko iturri haietatik beretatik, edo nola den hori. Iturriak, beti lehen esan dizu pixka bat, zer kantaztu nahi duzun, zer esan nahi duzun, dela oso importantea da. Horren arabera, iturri pila bat dauzkagu buruan, lehen aipatu dut, iturri pila bat dauzkagu buruan, eta gutxi gora bera, esan nahi duzun horre berak iatzen dizu registro bat edo bestea, eta baita tonoak ere, tonoak gogorosiotik, beragotik ematen dizu. Azkenean, bakizu, denok dakigu, guk adierazten ditugunean gauzak, batzutan adierazten dugu ozenki. Beste zerbait adierazten nahi dugunean, igual belarrira esaten dugu, goxoki, ez da? Horrez esan nahi du, horre estetika badago, horrez, espresioa badago, espresioa. Esan nahi duzun hori bideratzeko modu bada, ez, bidea egiteko modu bat, ez da? Hori bizan denok egiten du, bizartean. Batzuk goxoki izaten ditugu, beste batzuk garrazki izaten ditugu, ozenkiago, ilunago izaten ditugu. Hor, azken finean nolabait izateko sortzaile izaten egia denok, ez? Gure kanporatze hortan, ez? Eta, hau dena, pixka musikara ematen dugunean, gauza berbera gertatzen da, ez da? Nola adirazuko dut ondoen, nola egongo da ondoen, ez? Nola helduko da ondoen besten gana, ez? Eta hori tenditu zure gogoetak, ez da? Hortik da, ez? Eta, bueno, batzutara gertzen da registro bat edo beste, bueno, zekaten, nik gari batean herribera kantatu denean, hori ezin da susurratu, hori kantatu behar zu ozenki, zergatik, nola baiteko mundua, jotaren munduari hori ere hor dakazulako buruan, eta pixka bat registro hori agertzen da, ez egitura hori agertzen da. Baina beste batzutan, segun ze kantatu nahi duzun, ematen zaitu beste bide batzutara, eta hori oso jakina da, mundu guztiak hori haki ez. Beraz, ez zenuke esango, gaur egungo, beste belaunaldi batzuetako ebien sortzaile gazteagoek eragin zuzenik behintzat ez dute izan zure... Nola? Belaunaldi gazteagoetako sortzaileek ez dute eragin zuzenik izan azken urteetan pixka zure lanean, zure bilaketa horretan, beste sortzaile gazteago batzuk behiratzen dituzun. Bueno, bideo jartzeko asmoa genuen, baina uste akaso hobeto izango dela... Bakizu ze pasatzen zaiten? Nik ez da izan, altavoz raro bat dagoen hemen. Iten dizu alago tubo bat, mobildu egon ez pixka bat espaizu importik, ez da? Ados. Niona zen, ea nolabait sortzaile gazteagoek edo beste belaunaldi batzutakoek, bueno, azken urteetan topatu duzunak eta ea horra aurkitu duzun zerbait, akaso zure egiteko moduan, edo zure hitzetan, edo zure galderetan ere eraginik izan duena, edo behintzat interesa piztu dizuna. Leonard Cohen, Bob Dylan eta hauek referente bezala beti izan dituzu, baina bestelako batzuk, berriagoak dala hemen, kanpoan. Bueno, nik, begira, bakoitza datorren tokitik, ez da. Hori nahi gabe ekartzen dugu, nire kultura beste bazen. Gero beti moldaketan nahi dire, zeak urtetan eta bar. Nian txusen, errojero nintzala, irratien entzuten itun kantuak eta bar, da haiek lehen aldikoz nire bandurria bati itxasi nahi nizkionean. Orduan, noski nire bilen garai harteko kantu modernoan itxun ez da. Haiek gustatzen zitzaizkidan kantatzea eta bar. Gero ez dokamairu sortu zelaik, hor beste ate batzuk irikizizien, batez ere ideiak, zen gure herren ez dagoela horren antzazuen ez ere,
eta behar genuela korronte bat sortu, eta momentu hortan, batez ere estatu batuetan protesta kanta zegoen, oso uin bat zen, protesta kanta. Protesta kanta horrek bazitxun bere aitzak, bere gurasoak bazitxun, bere maizua bazitxun, eta hor zauden Tom Paston bat, Woody Guthrie bat, Pete Seeger eta horako, eta gero xeo etorri zen Bob Dylan etorri zen. Guk orduan, gure egoera, hemengoa nola zen kontutan eukita, hain zuzen hori hartu genuen, eredu moduan, ezta? Protesta kantaren eredu hartu. Hori jorratu genuen, denboa guzti horretan, eta frankismoa zehatu zen, bukatu zen, eta jarraitu genuen bizkat hortik eta bar, modu bat beste batzutan hizkuntzarekin, beste batzutan gure arazo nazionalekin, da gure ezakin, da beste batzu berri bere gauza sozialak eta ez dakizet. Total, hor bide hori hartu duzunean, zure gaztarotikan bide horretan zatu zenean, zu baita ere ezitzen ari zara bide batzuetan, zure kultura ja egituratzen ezea, ja abeak eta jarria daude, eta hor behar zu osatzen zuaz, ez, pixkana ez. Bidean agertzen dire beste gauza asko, sentimentu mota batu, gura bestea, baita ere ikuspegi estetikoak aldatzen dire, agertzen dire beste nolabaiteko erreferentzi batzuk, haileke os fijatzen zea, batzuta ikusten duzu hurbiltasunak, horrekin hurbil nago, horrekin urrun nago, ez? Azkenean bakoitzak bere buruei begiratzen dio, oien zean, ez? Oiei begiratuz, ez da? Hala, izpilu direlako azkenean, ez? Eta aliatzen zea tokira. Hola. Ez du beste esplikazioik, ez? Azken finean, bakoitzak datorren tokitik, eta lehen aipatu duten bezala, ibilbide horretan sortzen den kontzientzia horretan oinarritzen zea, hori duzu eserleku, eta horrekin, zabiz? Nien bezala, zegoen bideo bat prez, baina kaso iruditzen zait, hobe dela aprobetxatzea Benito hemen daukagula beraritza zuenean emateko nahi duenak, muak.eus atarian, egin dizkiote, erakutsi dizkiote trap eta rap kantari batzuen bideoak, ez? Okorez banago, abeslari rapeatzen dabiltzen, abeslari batzuk erakutsi dizkizute, eta bere impresioak bildu, ez? Ariketa bitxea izan da, antxe ikusi ezakezue, baina orain ere akaso jakineko nuke, ez? Bideo desberdin horiek eta talde horiek ezagututa ze impresiora egin dizun, zen neurri batean azpimarratu duzu hor bertan ere, eragiteko bokazio hori eta komunikatzeko bokazio hori, zuen ez dokan mairu garaian zenaren horren desberdina ere ez dela, ez? Jatorrian dagoena. Azkenean, belaunaldi bakoitza ekartzen du bere gauzak egiteko modua, handik eta hemendik lehen aipatu dugu, hori dana esana dakau, gaur esana dugu, nola egiten duten bidea bakoitzak, eta bakoitzak aukeratzen du bat. Gaur asko, ez dakitzen bat iregongo du, baina rapare hor dago, eta gauzak raparen bidez esaten dira eta bar, eta hori estetika bat bihurtu da, eta horrek badu bedezea eta bar. Eta azken fina esaten zu, eta nire galdera zenan esaten zidatenean, honek badu ze ikusirik zuekin horako zerbait galditu ziren ez da, eta bai, hobek adirazi nahi dute zerbait, eta guk ere adirazi nahi genuen zerbait, adirazpen hortan dago gauza bera ez da. Gero, hizkuntza, ze espresio mota aukeratzen dugun adirazteko, eta garaian garaiko gauzak eta bar, gainera, askotan bat pentsatzen du baitere, arrakastat nundik izango lukeen, eta pentsatzen badima arrakastat hortik izango lezakela, hori aukeratzen dut, eta bar. Hori beti hola izan da, eta horrela izango da ez. Gure garaian, hasi ginenean, pentsa, gitarra hartu genuelako, oso gitarritza txarra ginen, oso txarra ginen. Baina gitarra hartu genuelako, inpernura bialdu egin usten batzu bat ziren, eta orduango aldizkarietan guatzen ez zerukarria bat doa zen, eta zerukarria baino lehenagoko zerukarria baten agertzen zin artikulaz ikarriak, Euskal agertzalen gandik, gitarra eskutan hartu genuelako. Haren ustez, guk oso moderno egia ginen, eta jautzi handi egin genuen, eta nola hartlezak Euskaldun batek gitarra eskutan, ez da? Hartu txistu bat, hartu garrean, ez? Horrezan jokena da, beti etortzen di horrelako aldaketak, ez? Kulturalak eta kultura batzutan reazioa sortzen dute, horrelako gozek eta bar. Baina ez da tonteria bada esan jokena da, belanaldi bakoitza ekartzen du bere uinean etortzen da, eta uina berriz egiten dio, uina hausten den bitarten,
artean. Bueno, igual, jende asko bidu garen ez, galderetarako tartea iriko dugu, eta baten batek galdera bat egin nahi badu. Zergatik ez aprobetxatu, ez dakite baten batek zerbait galdu nahi luken. Banatzean bada bat, ez dakit, mikrofonoarekin bada bilen baten bat, edo... Bai. Ustetan atzean... Bai, entzuten da. Zera, Iruña Beleiakoak ditugu hor kanpoan, eta uste duzu Iruña Beleia argitzeak prestigiatuko lukela euskararen egoera, gure kultura, gure herria? Bakizu, ez dizut ez zer ulertu, zetik altaboza gara daude behira, ez da? Gure etortzeak gauza itxusi bat, ilun bat, gauza ilun bat, eta ez dizut ulertu. Ez ari hemen, hori da. Ongi. Hor bai? Bai, oin bai. Dinot, Iruña Beleiakoak, Iruña Beleia argitukoak daude hor kanpoan. Zu leire zer. Maia jarrita. Bai, leire bai. Baspaldikoa. Eta, ze iruditzen zaizun, Iruña Beleia argitzeak ez luken euskera eta gure kultura eta gure herria benetan prestigiatuko? Prestigiatu? Erabili. Ez luke zer prestigiatuko euskera, lehen esan dudan hori ingo baliz, ez? Botere hartu, nagusitasun hartu, hizkuntzarekin, eta egin behar dena egin. Jende guztiak hemen, bizitzeko, ongi bizitzeko, normalki bizitzeko, naturalki bizitzeko, universalki bizitzeko, denak ikasi behar duzu euskera, hemengo hizkuntza, hori da. Horre baino prestigio ondio zitio zerk emango. Ez beti biliko gea, festa batekin ura egin, ez dakiz zer, euskara prestigiatu nahian, baina geho idanak egun bateko gauzak izaten dire. Eta euskara aldiak, eta idanak, baina ematen ditu aizeak, eta horreko gunean danak aidia. Eutik ez dut hori jo, azkenean eguneroko etasunak balio du, ez da. Ni nunago, zer nago, ni zertan nola bizi naiz ez, hori baten kontzientzia da. Ni adibidez, egun beteko ospakizun horiek, ni ospakizunen kontrakoa naiz, kontrakoa ez, baina ez ditu maite. Zeratik azkenean, makillaje batzu die. Ematen da, pintura pixka bat ematen da, egun hortan, denak bere nolabait esateko justifikatzeko, nolabait esateko, baina gero bizi da oso mundu erdaldunduan bizi da, ez da. Gauza horiek ez dute zer ezatako balio. Balio duna da, bat jakitea, nik zer bizi nau, nola pentsatzen du nik, ze bide erabiltzen du nik pentsatzeko. Hau da, nire hausnarketak egiteko, hori da. Ni beti esaten dut, galdera askotan egin diat, ni galderotatik suerte handia dut, esan egin da, zer da zuetzako euskera esan egin dut, beira, zehazkati da, zehazkati da kanak. Eta hori esaten dutenen gauza asko esaten dut. Zehazkatik gauza asko ekartzen dire, betirako direnak, ez? Eta gero hor zehazkatik datorrenean zerbait, hor badakoako mundu afektibo handi bat, familitia datorrena eta bar. Eta gauza horiek errotzen direnean, horrek zure azala bezala da. Zure azala da, azken finean, ez? Nola kentzen duzu zure azala? Hori da pixka bat, ez? Baina, bueno, zehazkatik ez dute denek ekartzen, ez hori gaitzez. Eta, behar dira erabaki politikoak, behartu behar da jendea, lana egiteko, eta diru irabazteko, euskara behar izatea. Ez dago festa egin beharrik, orduan. Orduan ez dago la festa egin beharrik. Beste inork beste galderari badu? Bueno, baita ikusten ditugu berriki EITB bateko gure doinuak saioan, honintza meitak elkarrezketa duta, pixka bat zure ibilbidean, mugarri izan diren abesti batzu ez eta bar. Lehenago pixka bat aipatu dugu gai hau ere bai, baina berriz abetu nahi nizuke. Musikari edo abeslari kanonikoaren paper hortan eroso zaude, edo askotan enbidiagarria ere bada zerotik eta motxila eta iragan horrek gabe hasten denaren freskotasuna edo lasaitasun hori? Esango izute, nik ez dut begi aurrean hori.
Ez dut bege horren gauza asko ez ditutan bezala. Ni nahi bizi, zuk esan duzun zeu horrekin, ez? Horrek laguntzen dizu bizitzen, nola esan duzu, kanonikoa? Kanonikoa da, bai. Nik gauzoiek ez ditut, nik geho baino gehiago bizi naiz egunerokotasunean, eta bilarko arpegieri ez dakit begiratzen, zeratik ez dutelako ikusten. Biharko arpegieri ez dut ikusten, zeikan. Eta iraganeko arpegia badakit berez hila dela. Bakarrik hor dugu memoria bat, eta memoriaren nolabaiteko denbora hortan gogoratu egiten dugu, hor dagoela. Baina ez dakit ikasi duten, ikasten ari naizen, edo zertanakan, baina sentimentua dut, nik ez ditut zama horiek bizi, nik gaur bizi naiz, oraintxe bizi naiz, eta hauxe da ezagutzen duten, eta kanta baten hori dio gainera, ez? Orainak bakarrik nago ezagutzen, ez? Eta hori oso bizkorra da, oso bizia da. Hola bizitzea oso bizia da. Eta iraganari begira egotea, eta bar, eta gero iraganari begiratuz, bihar zeharpegi izango du, biharrak zeharpegi izango du, hori gimnasio hori dinastia, hori astuna da, neketsua da, ez du zertako balio, ez du zertako. Bizkorra da, orain nagoela, eta nundi zatoz da, nahi ze importa zaide, hemen nago. Nola luzera, eta ez dakit, ez dutea kontature egin, ez hemen nago, eta kitxo, ez. Hori da, azken finean, laguntzen didana bizitzen, ez? Oso sendagarria da gaina, ose hori, egitu. Beste kontu bat, aipatu ere egin ez duguna, baina, bai, disko honetan, eta oroar, zure beste diskoetan garrantzia ere baduna da, zure musikari taldea eta zurekin batera zuzenekoetan, eta bai diskoan ere parte hartzen dutenak, zenbateko garrantzia du talde honek ere zure Benito Lertxundi izenarekin ezagutzen dugun horren atzean, gitarra bat eta hotx bat baino askoz gehiago dago, eta zenbateko garrantzia dute, bai sormen prozesuan, bai ibilbidean. Handia, azkenean nire kantuen parte dire, ezinbestean, hola da. Elkarrekin egiten dugu bidea, elkarrekin biziak eta bal, gutxika, kontabilitatea eman gabe, ez? Baina bakigu elkarreko baino geho gure maniak eta gure ez dakiz zer da gure keinuak eta danak geho baino gehiago esautzen ditugula, eta bakoitzak ze adierazten duen ere nik ustetik gartzen diogula, eta bar. Orduan, kantua diren ezera, bakizu zer gertatzen gero konfliktoa sortzen da, igual kantuak egiteko garaian, estari batena da, apuntatzen duzu toki bat, eta dama eman diozu, baina eman diozu ondokoari. Eta hemen dagoenak, esaten dizu, zeak punteri hona, ez baitake ninoa apuntatu duten. Orduan gertatzen da askotan, zerbaiten bila zabiltz, ustez eta hau gauzatuko da eta bat, baina beste tokiti doa, ez dakiz zergatikan, ez, gauzak ematen zaituzte beste toki batetik, eta hau induzu, hau jo duzu, baina hori beharratzen izan, hori beharratzen izan, gauza guzti nikola usteetzera, abiatu ikentzea toki batea, baina eltzen zea igual beste toki batea, eta igual beti zatu kasualidadea eta kausalidadeak dire behar bada, hori inbertzen duen horre aguteko gero. Zergatik, ez dakik, gauzak horre ematen zaitxuela. Talde bat inguruan daukazunean, talde horrek ere baita ere, egituratzen du, pixka bat zure, neurri bat ematen dizu, nola neurri bat ematen dizu, eta azkenean zure musikaren nolabiteko puntilak dire, sondidoak dire eta gauzak dire, hori ezin dizeko. Eta oso ideia bat daukazunean oso tinkoa zara gehiagorekin, edo, haiek ere askotan proposamenak egiten dituzten proposamenek, eta hau sartu hemen, eta besteak ero itxura datzen dute abestia bera maitza beste bat izan arte, edo gustatzen buruan daukazuna... Nik proposamen guztik entzuten ditut, denak entzuten ditut. Gertatzen dena da, nik bentaja badak bat haien aldetik, nik kantua nik ekarri dut, nik kantua nik sortu dut, eta sorkuntza hortan, bide hortan, gauzasko, nolabait izateko, gauzasko usandu ditut, eta hain naiz nolabait izateko osatze bat nundik nola den izaten. Geolako batean ja, behin eta gorputza hartu duenean, etortzen dira horiek eta zen dira. Eta batzutan, batek esaten du, hau esalitzak hola hobeto edo, hau ero ez da barra. Eta batzutan dago, zai, haber, zer esaten diaten, nahi dut, bestek ze esaten diaten entzun ez da, nik erabakizeko gero.
Eta proposamenek ez duten ditut. Gertatzen dena da, proposamenek espaldin badute gainditu nire ideia, hor nireak ingelizen gehala, ez da? Eta ala izaten da gehienen. Ala izaten da gehienen. Bueno, esan dizut, bentaja hori dutelako, kantuak nidak arkitelako. Eta orduan, haiek batean, nik kantu hau antolatu behar dugu nolabait esan arte, ez dut ezagutzen kantua. Eta nik orduako bide handila inatauket. Eta bere buruan ditut gutxu gora bera, ze nola izan beharko luken. Gero, hortara hurbiltzen dira edo ez. Eta askotan izaten da, ez diala, nik buruan dakaten hortara ez diala hurbiltzen. Eta askotan, nasketa bat izaten dela, bere nahi dutena, ni nahi dutena, eta lehen esan dutena, tirua, ara, hor jo, baina behar bada hori behar zuen izan. Azkenen hori da. Bueno, igual beste bigarren aukera atriko galderaren bat ematekin nahi badu aprobetxa dezan, bai? Ez dakit aldaketa hori soinuan aukera konstiente badean, edo orain kantu berriek horretara eman zaituzten, edo ez dakit entzun didazun. Bueno, gutxo gora bere ikusten esan dutela ze gertatzen den, baina esango izut. Batzutan gauza batzuk, bueno, ematen zaituzte, soinu mota batetara ematen zaituzte, ez da? Baina gero, hasi nintzenean beste zerbaiten bila, hasi nintzenean, egitura harrak ez ziren balio. Aigean gelditzen zen dena, ez da? Orduan behar nituen, nolabait esateko, terrenalago behar nuen izan, terrenalago ez dakiz zergatik esaten duten, ez? Batzuk aipatuzu bateriak, ez? Bateriak pixka lurra ikutzen du, ez da? Hankak lurra ikutzen du, zela, lurra ikutzen du. Eta pixka bat, tinkotasun hortara, eseri leku hori ere behar zutelakoan kantuk, egiten zen kantuek, hortatik konuen. Azkenean, erabaki horiek sormenaren, sorkuntzaren nolabaiteko, sorkuntzaren gauza die, ez da? Sorkuntzaren esaten zu, zer nahi du, nola geldituko da, hau ingo da, hau honek funtzionatuko du, ez du funtzionatuko, hori, eta horrena bera egiten duzu erabakia, ez? Besteren batek, zerbait talatu nahi luke, orain daukera, rotxatu laizak bukatuko du. Bueno, igual bukatzeko, pentsatzen dut askotan galdetu dizutela eta askotan aipatzen da baita ere, ez doka mairu berri bat beharrote dugun eta alako, ez, askotan formulatzen diren kontzeptua dira. Bueno, pixkate galdetu nahi dizun zure impresio hartaz zein den, ea behar dugun berriz ere, nolabaiteko talde sendo bat, talde izaera bat duena edo ea polarizazioa ere hona den. Ez dut hori izan nahi inoiz, gehiago da, konzeptua. Nik ez genuen guk asmatu, ez Tokamairu sortu zenean, deituratik hasita, fini, hemen bukatu da. Az gaitezen beste aro bat. Hori zen, berak esan izan. Bukazak honekin. Aurrera jarraitu behar dugu. Ez Tokamairu zen hori. Gero, egin zuen esperientzia horren ondorioz da sortu zen guztia, gerora bataiatua izan da, eta ez guk, nik irakurri izan dut, gure komunikabideetan, garai bat da, aro bat, erdi aroa izan den bezala, eta da, ez Tokamairu eta lehen, ez Tokamairu eta gero. Eta bakizu ze hartu duen, eta niri bitzatola atatzen zait, ez Tokameiruk 5 bat urte iraun zuen, baina gaur arte dena ez Tokamairu da. Ez Tokamairu ez ginen bakar batzuk, bukatu zen da bireak hasi ziren. Hasi ziren handik eta mendikan gauza mugitzen, jendea idazten hasi zen, jendea atzerki egiten hasi zen, jendea gutar beste nolabaiteko mugimendu batzuk zeuden, gizartean zehar. Eta hori dena nolabait esateko gertatzen ari den guztia, eta gaur egun gertatzen ari dena, bere inkilin mankala guztiekin eta bar, azkenean hori dena da ez Tokamairu, aro bat delako. Ez Tokamairu ja aro bat, garai bat da. Ez da 5 urtetan gelditu zen gauza gura. Horretik gaurko kantari ere, ez Tokamairu dezen diet.
Beek ikusiko dute sentitzen dienala, ez, hori beste historia da. Baina nik gara ditut, esko nola behar izateko ibai bat bezala da, eta ez dokan bairun urak dire guzti hori danak, ez da. Baduzu impresioa, nolabait zuek akaso aurreko etapa bat itxi eta kolpe, ez, mailan kolpe bat eman zenuten bezala, beste kolpe bat beharko litzakela, aro guzti honi itxiera ematez. Orduan ez du nik ez dute guain talde bat beharko litzakela ez doka mairu bezala gota. Ez da guxik, ez da hori. Ez doka mairu esatun dutena da, beharko lukela herrionek gaur egun beste inarrozte bat, bezarek bera, bukatu da. Hau dara bukatu da. Az gaitezen beste arnaz batekin da beste gauza batekin. Egitura guztien. Egitura zariokena da, gu, herri honek beharko duela beste motor bat, beste zerbait behar du. Ezin bestean da. Honekin ez dugu azinoa. Hoain dagoenakin ez dugu azinoa. Eta orduan, ez doka mairu bat berriz. Honaino heldu gaituk, bukatu da, az gaitezen berriro, beharko dugu. Beste espiritu bat, beste harima bat, beste indar bat, beste ez da gizar, beste zuhutasun bat, beste nola baita esateko azkarrago izan beharko ginduke, estrategago izan beharko ginduke, bizkorrago izan beharko ginduke, eta hor danak ez du esan nahi alegia, jode, guk, gure buruk urratu inber dituguneke. Ez, bakar-bakarrian zurrak izan behar dugula, zurrak izan, eta ez imperialismoaren da menperazaren saretan erori. Beti gaude saretan. Atunan nara, zertzen die saretara, sartzen dia tonto, izan beharko genduke, bati atun batzuk, esperientziagatik edo, badakite sareak zesan nahi du. Ikusi dute askotan, sarean ze gertatzen den, eta orduan, danak sarea diko hastita, baten bat, beti atunen bat gelditu iten da kanpoan. Igarra iten dio, hori ez teko lanetako, guretzezu? Atun hori bezalakoak izan beharko genduke. Antzematen dugunak, sareak zer diren, eta nun ez dugun egon behar. Saretan bain ere ez. Horrei dizen dionik, ez duka mairu berri bat beharko nukela, beste astindu bat beharko nukela herri honek, ez da. Bueno, esango nuke gogoeta honek nahiko ondo biltzen dituela, ez doka mairutik aurreteko nainokoa, gaurko 2018ko Durangoko azokarako moduko gogoeta bat, mendik aurrera ere bakoitzak etxea eraman eta horrekin alduen nahi duen egiteko. Besterik gabe, eskerrak dizkizut, Benito, plazer bat izan da, eta, laizter izango duzu zuzenean ikusteko aukeraren nahi baduzu Bilbon eta beste hainbat tokitan, aipamenik nahi baduzu datorren kontzertuena, orain da aukera. Bilbon egina du. Egin duzu, Doni Banelo izunen, ados. Eta, esan bezala, diskoa ere loko dezakezu hemen, beraz, beste zerbait gehitu nahi baduzu aprobetxatu orain, eta gainontzen. Gracias.